Ei! Jo, hau da izerdi usaina! Gaur eretzara dutxatu? Bateriari emango dioan astinduarekin izerdia borborka daukatauneko! Eta zuek etxean zer? Berotu dituzue motorrak? Prest musikarekin gozatzeko? Bazuentzat, zuzenean, arratoi putzak! Bat, bi, hiru, lau! The new bell son, I wanna see some history, 'cause now I got a reason about economy. Oh, now I got a reason, now I got a reason, now I got a reason, and I'm still waiting. Now I got a reason, now I got a reason to be waiting. The Berlin Wall. Bukizu, kesaldakizue buru astintzen, ala? Utzi hauek, ez dute gure musika ulertzen eta erritmo hau barrenen eraman behar da. Hauek barruan daramaten gauza bakarra arratsaldeko bitartekoa da. Boa, ez erran, kontzertua sekulako osiekin bukatu dut eta. Ni musika kasetzen nau. Abai, baina orduan, bete taldearen disko bat. Jon! Jon! Kaixo. Baba, zuk zehazka kantu ñoñoak izango dituzu gustoko, ala? Ez. Zein ba? Ez dakit. Oso ondo, ez dakit kanta gustatzen zaio, Joni. Jon, ikusten duzu okertan ere aktuazio mundiala? Ez. Zuzu ikusi? Galdu duzu baderrazu. Bueno, edozen giztan, ikusi, ekin dizagun gaurko saioari zurekin. Lehenbiziko jolasa, ontziena izanen da, dadoaren hain zuzen. Guantxe ikusiko juzu hiru ontzi, eta badakizu, dadoa mugituko da, ontzia mugituko dira alde batera eta bertzera, eta zuk dadoa non dagoen asmatu beharko duzu. Non dago dadoa? Ea, hortxe dago, eskuinekoan, Guain, mugitu pipa. Eta, segitu, non gelditu da dadoa? Batean. Batean? Ja ba, ikustago non dagoen. Bai, primeran asmatu duzu, Jon. Ederki elegante, zuretzako gaurko lehenbiziko paria. Venga, aukeratu. Bata, bile, irua edo laua. Zein? Bia. Bi. Bai, zaude bi hemen duzula. Jon, sentitzen dut, galtzerri zikila zuretzako. Aukerak eta txarren duzu. Tu batxa, ieba. Aukerren, zera. Aukerren, kresta. Bueno, berte bat arte, Jon. Probegin, bihar espadatzi. Aio? Jon. Hey, Josu, my friend! Kaixo. Jaba, egin oiu kontzertu batean bazeunde bezala. Ergi! Bam, zurea! Josu, zuretzako argazkiaren jolasa. Honek arra nahi du, bi argazki ikusiko dituzula bat, dagoenekoz bistan duzu. Bertze guantxerak utziko dizugu, eta zuk diferentzia lau kuadrotako zeintan dagoen erran behar diguzu. Bota! Non dago diferentzia, Jon? Ea, ikusi ongi sudurrak, arropa, txapelak, loriak, guztia ongi begiratu, eta non dago diferentzia. Desberdintasuna ze laukitan dago. Ja, erantzun behar diazu, bota? Hiru. Hiru garrenean, ea ba. Ez, lau garrenean zegoen hor. Puntu bat falta zuen paiazoak. Jon, sentitzen dut, zin zutu paririk eman zuri. Hurrengo batean proba egin, fenomeno? Agur! Aio! Iepe, arratsaldeon! Kaixo, nortzara zu? Ruben. Ruben, zuk ikusi duzu gure aktuazioa? Okartaneria? Nole ibili garen kantuan, ikusi alduzu? Zuk ikusi ikusi? Bai. Bai, eta ongi fin ibili gara? Bai. Poste naiz. Bikoten jolas ezagutzen duzu? Bai. Hori xengo dugu, konforme, hementxe, ikusi gure zenbakien barruan daude irudiak, eta berdinak direnak elkartu behar dituzu. Hase, Jon? Bat, hiru. Bat da hiru, bat hemen. Hori gira! Bat, eta... Azpin! Hiru. Garbi. Vale, segi. Bost, sei. Bost eta sei, bost, sei, eta... Sei, vale, eta
azkenekoa? Bi, lau. Bita lau. Nera, bi. Oker. Zuri, bai, ja zuri ematen dizugun opari ona, Venga, aukeraketa honegin, bata, bortza, irua, edo laua, bereizi. Bat. Bata. Bat. Zuretzako. Birraitunaren museoa izeneko ordenagailurako jolasa. Zorionak, Ruben. Ze, ondo. Bizkor segi. Arte, Ruben. Aio. Agur. Agur. Zu, Petri. Non dugu urrengo kontzertua? Horrego kontzertu, ez dakit. Tur guztia furgonetan gotxi eta beti, azken agenda, ez dakit, galdu indudan, edo ez managerrari manion agenda. Nire kolegek ikustera joan nahi dute, eta... Ba, de diezaiotela managerrari. Behetzi 0-2, 2-2 bat, 2-3 bat. Lapurtarri, Xibelutarrak eta Baxena Farrokoek, 0-0-3-4 aurretik. Dabuten. Bai, edo bertzela internetez, irubikoitz.betizu.com da gure webgunea. Utzi, Beltre. Konputagailuak zutara. Telefonoz deituko diot, nahiago makinekin itzeikia baino. Epa, Irati! Kaixo, zertarako deitu diguzu? Jolasteko. Horrela, gauza kargi. Zer nahi duzu, MP3-a? Albada. Earki. Ea ba, bota duzu, MP3-a. Irati, ba, zuretzako ere dadoaren joa dugu, 3 ontzi ikusiko dituzu. Barruan mugituko dira zerak, dadoa mugituko da barruan, eta zuk erabaki barko duzu, non dagoen dadoa. Ados? Oker? Bai. Non dago dado? Erdian, Ea, segitu. Gero eta azkarrago pasatzen dira hauek, Belas. Zuren gelditu da. Batan, bian edo iruan. Irati? Lehenengoan. Lehenbizikoan? Bai, Oker? Ez dakit. Ja, ikustagun. Hei, zorionak! Beti asmatzen duzu, abila zarete zueke. Irati, Irati, beraz. venga, zuretzako ero paria, merezi duzu. Venga, 6 bortz, 3 edo 4. Bost. Bortza. Zuretzako txartela hartu, Pepito. Eta hementxe durri nirekin, non dago, hementxe, ikusi duzu hau ongi? Ba, zuretxea bidaliko dugu, Xarda Jolasa. Eskerrik asko. Irati, zuri deitzagatik, izan ongi? Aio. Agur. Epa! Nongo zara ondiz? Laudiokoa. Laudiokoa, eta Laudio non egiten dira kontzertuak? Kontzertuak non egiten dira Laudion? Plazan. Plazan, erdi? Marta erra, plazan! Ondiz, ba, zuretzako galdera dugu, saioa bukatzeko. Ea ongi erantzuten diguzun, opari irabazteko. Adi, gorria eta horia nahastuta, laranja lortuko dugu, berdea lortuko dugu, edo beltza lortuko dugu. Zer lortzen? Laranja lortuko dugu. Bai, uste duzu? Bai. Ja ba, ikustagun. Bai, elegante. Venga, azkeneko paria, zuretzako. 6, 7, 3 edo 4. Laua. Zein nahi duzu? Lau. Bai, ardiatena, zantzet. Laugarrena. Zu bai jakin aukeratzen ondiz, urbildu ongi telebistari. Urbildu ongi, tikusiago ongi. Zer dizikita? Bitu zer dago kutsa barrerian, PlayStation 2 irabazi duzu. Zorionak, Eskerrik asko. Pentsatzen hon Kaxarrunekin. ditzigabe, giat ote zinen? Sarri arte, aio. Agur. Bagoaz, Euskal Herria! Bueno, bertza joko dugu, Oker. Gehiago entzuteko gogoz utzea, OB. Hala, urrena berriz ekarriko gaituzte honean jotzea. Egin kantu dute hauek ordea. Egurra, Tuzu konparatuko egin kantu arratoi putzekin, ala? Ez, baina, guantxe dago egin kantu gazte. Oztuek ikusi nahi dute ongi eta bertzela batzuek bestekera bakitzera egin. Jarate, peña! Gazteok, izan ongi, xintxi bindi eta bizkorsegi. Aio! Agur!